Ez, zer? Casting bat egitarena. Bai, galdera hori, arnazgune batera joatarena, baina zergaitik aukeratu behar gentuzke. Euskaraz egiten saiatzen garelako eta euskara ez dekien jendari irakasten digulako. Guango gara Lizandiko parkera zean dauen ikustera? Bai, guazen! Ezin gara sartu, zarratuta dago. Berdin dugu, saiatu gaitezen eta irekitzen. Lortu dugu! Zer da hori? Irekiko dut. Pergamino bat da, utzi ikusten. Aretz, irakurtza zuea zer jartzen duen. 3 giltza aurkitu behar ditugu altxorra topatzeko. Eta zer egiten gu hemen? Venga, altxorrara bila! Guazen! Nik ere altxorra nahi dut. Daniel, hartu zu pergamino. Bai, guazen! Daniel, zer egin behar da? 3 giltz topatu behar ditugu. Lehenengoa, zuhaitz bat eskalat. Bigarrena, Diana bateri emotea baiestarekin. Eta 3. iturriaren atxean egongo da. Lehenengo, Nalden izango da. Bigarrena, Aretz. Eta 3. nik izango naiz. Guazen! Hortxe dago giltza hartu egingo dut. Badaukat giltza! Dagoeneko lehenengo giltza lortu dituzte. Haupa, Dianari eman dio. Bigarren giltza! 3. giltza nira izango da. 3. giltza daukat! Nor zara? Ni ja maskaratu naiz. Gozo bere atzetik! Garatu gaitezen! Oi! Zarrapatu egin gaitu! Aurpegian eman diot! Gure laguna doa da! Giltza lapurtu dugu, hartu egingo diot. Hemen dago giltza! 3 giltzak ditugu! Goazen altxorraren bila! Zer da hau? Euskara? Ez dut ulertzen. Ez duzu ikusten, Euskal Herriaren altxorra da. Eskerrik asko eta sari euskara!